Euskaraldia guretzako da arnasgune bat euskarak aritzeko. Topagunaren baliotako bat hasieratik izan da euskaraz aritu eta euskara bultzatzea. Eta egun horietan jarri ezakegu praktikan benetan zer den euskaraz bizitzea gure egunerokotasunean berez guztiz egiten ez dugun bezala. Euskaraldia niretzat da euskara atera gure kontestotik eta zabaldu herri guztian eta pertsona guztietan. Ubera liburutegiaren lagunentzako helburua euskaraldiarekin da aukera bat ematea hizkuntza ohiturak aldatzeko. Arigune bezala hartuko dugu parte entitate bezala, futbola den moduan eta erderaz mintzatzen den kirol bat normalean eta horrei buelta bat ematen saiatzea eta guk gure ekintzekin ahalik eta gehien laguntzea hortan aukera ona ikusten dugu. Astirentzat euskaraldia da euskara zabaltzeko momentu bat, garai bat, aukera bat, erakusteko euskara erabili dezakegula beste esparru batetan, esparru zientifikoan, ikerketan eta beste mundu batzutan. Ni uste dut edozein enpresentzat ariketa ona dela, giro bat sortzen du. Eta horrei azkenean ona da, bai euskara ariketzat, baina baita ere enpresarentzat. Hurrengo belaunaldiak datoz eta gu izango gara hurrengo belaunaldiei hizkuntza hau erakutsiko dioguna, kultura transmitutuko dioguna. Orduan uste erantzukizun handia daukagula hor. Eta hitz egin egin behar da, hizkuntza bat hitz egin egin behar da, erabili egin behar da. Euskaraldia Albaolarentzat garrantzitsua da, Albaolan euskeraz lan egiten dugulako. Aldi berean, euskararen itsasoa ideia lantzen dugu Albaolan. Azken finean, gure itsas historiarekin bat egiten dugunean konturatzen gara mendeetan zehar euskarak garrantzia handia izan duela itsasoan. Zamargea eredu, umien eredu. Iristen dianean adin batean on ja nahi duten hazi eta jazten dia, parranda, futbola. Orduan, hor ja eredu bihurtzen dira, behaie baino 6 urte, 5 urte, lehenguzu zarrak, lagun zarragoa dienak. Eredu hori izan nahiko nukenik eta nire elkartean nahiko nuke eredu hori izatea. Eta ikustia umiak eta esatea, joe, estos mola, eta egiten dute euskera. Entitate bezala parte hartzen dugu, lehenengo gauza gure estatutotan euskara eta euskal kulturaren aldeko elkarte bat delako. Gaur 21. mendean argi dakagu euskararen alde egoteko euskaraz bizi behar dugula. Eta pauso hori ematen lagundu nahi dugu. Herrian euskara sustatzeko, uste dugu garrantzitsua dela gu gazte talde bezala eredu bat izatea. Gure artean euskaraz hitz egiten dugu, baina besteekin ere, kanpo arigune bezala, euskaraz hitz egiteko prest egongo gara. Lehengo urteko euskaraldiak erakutsizun ekimena baliagarria izan daitekeela. Bazegon jendia igual enekila euskaraz ekila, eta gero euskaraz hitz egitezuna. Aurreko urteetako esperientziak esan digu, erabilera sustatu dezakegula gure artean egunerokotasunean erabiltzeko eta hainbat herri osaturiko jendea dugunez bertan, azkenean beraiek ere gure kultura ezagutzeko aukera ona iruditzen zaigu eta gero urte osora zabaltzeko ekimen hau. Guretzat euskaraldia aukera bat da. Aukera bat trintxerpen euskaraz gehiago hitz egiteko eta euskara gehiago entzuteko. Hurrengo euskaraldian parte hartuko dugu uste dugulako benetan trintxerpek bultzada bat behar duela, trintxerpe oraindik are euskaldunagoa behar dugula eta euskaraldiak horretarako aukera ematen digula.
Euskaraldia aukera bada, euskaraz hitz egiteko modu ireki bada. Ni Oiartzuarra izan da eta Lezon bizitzutare bai, ikustete Pasaiane beharra badula eta aldulare bai, nahi baldin badugu behintzat, bai, indezakegu zerbait. Gure ikastetxearentzat euskaraldia oso aukera garrantzitsua da. Erronka desenteko izaten da 15 egunetan jendea bultzatu euskaraz hitz egitea, berez beste ohitura batzu ditugulako, baina gero harreman oso polita sortzen da ikasleen da irakasleen artean. Entitate guzti animatzen diegu parte hartzeko, pena merezi dula eta danon euskararen alde lan horretan jarraitu behar degula eta gogo egin behar degula.